on guztioi, ez dakizuek, baina ni txikitatik daukat orientazio txarxamarra. Bai, benetan, bien! Nik ustet familitik etorriko zaitela naiz. Zegoatzen naiz, txikitan sartzegina lakotxian, oporreta juteko, eta, bueno, dena sartu maletak eta dena, eta ama jartzezan kopiloto. Eta teatzezun liburua, pumba, Guia Michelin, Portugal, Espainia, eta karo, bila zazu hor zerbait, ez? Goatzen naiz, bidaio izatezala tentsio bat, oza, dena nervietatik aita, noa jun behar deu, nundira, eta ama estresatuta, karo, konfunditu. Eta 5 orduko bidaia izan beharren, 7 ordu kostatzaigun Salouea iristea. Zer, urtero, noa jute ginean? Salouea! Ni ez dakit zer genekan euskaldunak, Salouegi, baina ordena sardina bezala, ez bate-batea. Alare, tentsio gutxigoko bidai bagoatzen naiz. Eta da, Europako bidaia, 15 egun, batxillargoa bukatu, autobusian sartu eta ala, kete lleben. Jeki eta Frantzian, urrungo unian jeki eta Holanda, urrungo unian jeki eta ni zer dagin unean. Osa, puteiak enekin. Eta, karo, ni bakizu ez kontrolatzen un gehiena, coffee shopak eta diskoteak. Hoi izatez da, din bidan, pum, eta hor, bueno, eta, karo, gero, orientazio txarra, ez dakit. Hala ere, nik esaten, a ber, klasian geografia de puta madre matez daiten. Ni guatzen kiston nota teatzen nula. Ze, nekan teknika oso hon bat. Ze teknika, atera sartu. Bueno, kontua da esaten zuela. Kokatu mapan Holanda. Sartu. Kokatu mapan Frantzia. Atera? Sartu. Eta gara, hola, amarrekoak ateatzen itxun. Baina esan barra dakat, teknika hori ez dala oso ona. Ze, karo, oain ez dakitez nun naon, ez noan ez da zer naizen, osea, desastre. Hala ere, esan barra dakat, klasian bakizu ez zer ematez itzaiten okerrena, inglesa. Bida, hor ezin itxun txuletakin, ze pasatzen zaiten, atera sartu ez zitela balio, nola ingoen itxun txuletak inglesez irakurtzen ez balimanekin. A ber, nola? Ta karo, nera nahi aize okurritu zitzaion Erasmusean noa jutea? Finlandia. Bai, ez zitzaion okurritu Italia jutea, ez jundarretekan Finlandia. Ta karo, junginean, ama izebatani, iritsi ginean Helsinkiko aeroportua. Bale, zenek ustezu ez egila ingles gehien hiruetatik? Bai. Ta gero, area iritsi, bueno, hau lokura. Osea, tranbia, metrua, autobusa, trena, plataforma 1, plataforma 2, anden 4, anden 5, eske... Karo, ez da hemen bezala, irun brinkola. Ta gero, orduan tensio guztiakin, esan, bueno, hobena norbaiti galdetzea. Hor junitzen, tipo batena, eta esan nion, hello, I go to the center, is possible with the bus? Ta ama onduan, autobus! Ama isiluko altzea. Bueno, total, que ez dakit nola, baina zeo ulertu ziten. Bai, kurioso. Ta zizan tipoa, a toda hostia, Karo, enilo la hostiek ulertu. Ta ni bukatu zuen da esan nun, thank you. Hala, txegatu ginen, desan, ama hoen zin behar den, nola jun behar deu zentroa, eta nalako batian urrutin ikusi taxi bat zetorrela. Zan, bueno, sartu ginen taxi, eta esan nion, center, eta tipua esatea, okei, juhu! Baina, broma bakizu ez kostatu zitzaigun. 150 euro. A ber, behintzat iritsi ginen, ez tala gutxi, ez? Iritsi ginen. Hala ere, nahi, mutila bakizu beti zesateiten, Amaia, orientatzeko hobena da izarrai bidatzea. A ber, zenbat gau izartxu da, gau Euskal Herren? 10 urte guztin. Bueno, total beak esateitela, bidatu behar detela gora izarra guzti eta bilatu behatela Osa Maior, bai. Eta Osa Maior dala karro mouko bat, eta azkeneko bizarra linioi jarraitxuta iparra aurkitzuko etela. Karo, a ber, beak karro ikusten lekun, nik ikuste txakur bat, eta zuk ikusten gozu bat zikoin bat, orduan nola jakin noa jun? Imposibilia da, orduan eske bakizte ustetela nola deno bukatuko deun? Iparra galduta.